soldatarrakala emakume eta gizonen arteko berdintasun eza bermat edo betikotzen dauen arazoetako bat da. Arazo estrukturala da, egiturazko arazo multidimensionala, beraz, erantzun egokia emateko zaila edo konplexua den arazo honi dimensio desberdinetako ez dakite soluzioak edo planteatu behar dira. Arlo desberdinetatik datozenak eta horrezegatik eragile desberdinen parte hartzea guztiz beharrezkoa da. Egia da, aipatu duzun bezala, soldata arrakala neurtzeko bi era daudela, alde batetik urtero irabaziak kontuan hartzen badugu zen, 121%koa da soldata arrakala momentuz, eta orduro irabaziak kontuan hartuta, 12,8%koa aurreko datuekin konparatuta jaitsi egin dugu, baina egia da arazoa hor dagoela, eta gainera ez dala bakarrik lan berdinagatik soldata desberdina jasotzen duzula hori kontuan hartzen soldata arrakalari buruz berba egiten ari garenean, baizik eta badaudela egiturazko beste egoera batzuk, adibidez, hor dago segregazio horizontala, emakumeak lan mota batzuetara bideratzen duenak, edo segregazio vertikala egiten dauenak emakumeak ziristea erabakiak hartzen direzen toki horietara, emakumeak arduratzen dire gehien bat zaintza lanetaz, horrek ere bere eragina du gero mundu lanean, familia eta lana uztartu alizateko, normalean zatikako kontratuak edo hartzen dituzte eta zatikako kontratuak dituztenen artean emakumeak diren nagusi, edo kontratu barik lan egiten dutenak, erabaki guzti horiek eragina dute gero emakumeen bizitza laboralean eta adibidez euren pentsioetan eta barrez. Orduan guzti hori da, zuzendu behar duguna eta horrezegatik esaten dodana da egiturazko arazo eta dimentsio askotakoa eta eragile guztiek zerbait egin beharko dugula larria den arazoni erantzun egoki bat emateko, ez? Gure aldetik adibidez, badiru laguntzak ematen dizkiegu enpresei diagnosiak egiteko, berdintasunerako planak, arrakalari erantzun egokia emateko, enpresen arteko sareak sortu duguz, enpresetan, enpresak antolatzeko beste eredu berri batzuk proposatzeko, non pertsonak erdian dauden eta adibidez familia eta lana uztartzeko planteamentu berriak egiten dira. Eta disposizio dago enpresen aldetik? Denetarik dago. Badaude batzuk argi ikusten dutena eta erlazionatzen dute berdintasuna bekaintasunarekin, erlazionatzen dute enpresan berdintasunaren alde lan egitea onura dala eta horrezegatik apustu sendo bat egiten dute, baina egia da beste batzuk oraindik ez direla bideo honetatik hasi eta agian horiekin oraindik lana egin behar dugula, ez? Baina ez da berdintasun arlotik esaten den zerbait baizik eta ekonomia arlotik esaten dena, ez? Berdintasuna edo berdintasunean oinarritutako enpresetan lan egitea edo horrek ondorio ekonomikoak ditu, ez? Eta hori da kontuan hartu behar duguna, ez? Guztiz lotuta dagoela bikaintasunarekin, kalitatearekin eta bide hori ere jorratu behar dugula, ez? Esan dudan bezala, talento guztia aprobetxatzeko eta ezin dugula albo batera utzi emakumeak, ez? Horrek kaltetzen duela ekonomia eta enpresek.